Maiatzak 8, egun horretan ospatuko da Herri Urratsen edizio berri bat. Aurten gainera 2 urteren ostean senpereko lakura itzultzea espero dute antolatzaileek. Arratsaldeon guztioi, berehala ezagutuko ditugu Herri Urratsen edizio berriaren xehetasun guztiak eta gainera Unai eta Beñat Gaztelumendirekin hitz egiteko aukera izan dugu haien komiki berriaren aurkezpenean. Itzulera da urtengo Herri Urratsen leloa eta itzulera nora senpereko lakura, betiko tokira, maiatzaren 8. Itzulera, azken 2 urtetan ez girelako egon lakuan eta esperantza guzia dugulako itzultzeko lakura azkenean, orduan itzulera lema ilusioz betea ikusi dugu. Aurten Herri Urrats elkarteak sehaskako ikasleak omendu nahi ditu. Pandemia garaian ikasturte gogorrak bizi izan ondoan, haiek dira ikastolen pestaren protagonistak. Lema eta irudia sortzeko, lehiaketa bat egin dute eta 235 proposamen jaso ostean. Irabazlea, Amaia Anpo Lasatarra da. Hau hautatua izan da. Alde batetik zapata jadanik erabilia izan delako beste irudi batzuetan duela urte batzuk, 1987an eta 2003an, orduan itzultzen da, behiz ere zapata, eta bestetik itzulera azken 2 urtetan ez girelako egon lakuan eta esperantza guzia dugulako itzultzeko lakura azkenean, orduan. Itzulera Herri Urrats ospatzeko urte untan, eta igan urteetan ez genuen ospatu COVID-aren gatik. Ez nakien astapenean zemahazki egin, eta bukaeran zapeta ideia ukan buruan. Urrats bat egiteko eta piskatan zinatzeko. Hastapenetik maiatzeko 2. igandean ospatzen da sehaskak antolatzen duen besta handia. Euskararen besta azken 2 urteetan ezin izan da ospatu eta asmoa aurten bai Herri Urrats senpereko lakuan ospatzea da. Helburu ekonomikoa zarago elkartzeko gogoa nabarmendu dute. Urte guziz 2 helburu ditugu, alde batetik helburu ekonomikoa, joan den urtean egin genuen boga kanpaina, helburu utopiko batekin 300.000 euro lortzea eta denen elkartasunari esker eta jidura handiarekin lortu dugu helburu hori betetzen. Aurten behiz ere helburu ekonomiko hori badugu, baina ez da nahikoa. Badugu helburu sozial bat eta orain helburu sozial hori ere betetzeko beharra senditzen dugu. Euskararen pesta eta ikastolen pesta ospatzeko beharra dugu. Orduan behiz ere lotzen gira esperantzari, eta itzultzeko lakura eta elkartzeko eta ospatzeko behar den bezala. Sehaskaren 5. kolegioa senpereko lakuaren ondoan eraikiko da. Hori izan da albiste ona eta sorpresa, iduriz sehaska ibili da senpereko erriko etxearekin, Dominik Idiak alkatearekin, eta iduriz negoziaketak ongi ibili dira, orduan normalean lur bat izanen da, lakutik urbil, guretzat ere praktikoa eta sorpresa ona, eta han izanen da kolegio behia, orduan albiste ona, eta normalean 2023ko sartzean esperantza da idekia izaitea ikastetxe behi hori. Aurtengo kantua, Zetaken eskutik etorriko da, Peio reparatzen eskutik, eta giroa berotzeko, zozketak jantzien salmenta ere dagoeneko hasi da, eta goazenen azken kapituluaren aurre difusioa iraganen da aktoren presentziarekin otsailaren 3an, Donibane Loitzuneko Leselekte zinegelan, arratsaldeko 6:30 galdu ezineko beste zita, maiatzaren 8 iritsi bitartean. Ikastegietako betiko enpresan Unai eta Beñat Gaztelumendiren komiki berriaren aurkezpena ezin zen beste modu batean hasi. Gaztelumendian haiek berriki argitaratu dute Bidea da borroka, prozesu luze baten ondoren. Komiki hau egiteko orain dela
Baina 2 urte deitu zidaten bertsolari aldizkaritik, ea prestengo nintzateken bertsolaria eta marrazkilaria izan da, neguko bertsolari aldizkariaren alean komiki bat egiteko, eta zuzenean lehenengo gauza Beñati nera nahiari egitu nion, eta martxan jarri ginen. Eta orduan egin genuen izan zen 2020aren hasieran, pixkat adostu komikia zeren inguruan egin genuen, pertsonaiak zein izango ziren. Horren ondoren, kasualiadez, itxialdia heldu zen, bai Hego Euskal Herrian eta bai Ipar Euskal Herrian ere, eta ni etxean aritu nintzen gidoia osatzen, eta 2020ko udatik aurrera, nire nahi haitu da nik gidoian idatzitakoa marrazkitara eramaten, eta hoxe. Komiki bat hasieratik sortzea noski ez da lan erraza izaten. Bide luze horretan aunitz laguntzen du lankide on bat izateak. Baina zer gertatzen da zure anaia bada? Egia da, Beñatezanik bizi guztia nolabait ere batera pasa izan dugu 18-19 urte arte, bai bertxotan batera, bai auzoan, bai kuadrilan dena batera egin dugu, eta gero, ja gazte garaitik aurrera bakoitzak bere bidea egin du, eta komiki hau izan da, agian berriz ere elkartu gaituen gauza bat, biok bagenukan gogo elkarrekin zerbait egiteko, aitzaki hona izan da, eta nik uste bai nik Beñaten gandik espero nuena jaso dut, eta nik ere espero dut, Beñatek ere nire gandik berak espero zuena jaso izana. Komikiaren bidez gainera, gai haunitz jorratu dituzte. Hori bai guztiak jatorri argi bat du. Bertsolari aldizkaritik komiki hau egiteko deia jaso genuenean, eskatu ziguten bertsolaritzari buruzko zerbait egitea, eta guk erabaki genuen ez bertsolaritzari buruz egitea, baizik eta bertsolaritzatik egitea. Alegia bertsolaritza abia puntu bat izatea. Azkenean bertsolaritza ez delako gai bat, guretzat gehiago da bizigaren espazioa eta munduari begiratzen diogun lekua. Eta komikian kontatzen dugu, gure adineko pertsona baten hazkuntza prozesua. Orduan, egia bertsolaritzatik kontatzen dugula, baina bertsozalea ez den edonork, segurasko, bere burua islatua ikusiko du komiki honetan. Aipatu dugu borroka armatuaren osteko garaian gaztea nola kokatzen den, euskara etxean naturalki jaso duen bat, nola kokatzen den euskarai naturalki jaso ez dutenen aurrean, generoaren egoera. Azkenean gure belaunaldia ukitzen duten gaiak dira, eta bertsoaritza aitzakia bezala hartua izan da, guk ukitzen gaituzten edo guk egunerokotasunean bizi ditugun gaiei buruz hitz egiteko. Gaztelumendian haiek denbora haunitz daramate bertsolaritzaren munduan sartuta. Horrek lagundu aldie komikia sortzerako orduan. Batetik ezberdina da komikiaren eta bertsoaren hizkuntza. Antzekotasun batzu badituzte. Azkenean bien helburua hitz gutxitan alik eta ideia onenak eta ideia horiek alik eta eraginkorren adieraztea. Ezberdintasuna batez ere prozesuari dagokiona, bertso bat osatzeko prozesua oso motza da. 10 segunduan bertso bat hasi egiten da. Eta gainera sortzen ari zaren bitartean publiko aurrean eukitzen duzu eta sortzen ari zerala ere ikusten duzu zein den publiko horren erantzuna, ezta. Komikiaren kasuan 2 urte bakoitzak gure etxean igaro ditugu komikia osatzeko prozesuan, jakin gabe oso ondo publikoak ze harrera egingo zion egiten ari ginen horri, baina esango nuke prozesu polita izan dela, eta bertxotan bizi izan ditugun gauzak beste lengoaia batera eramatea lortu dugula. Orain, 2 urteko lanaren ondoren komikia aurkezten dabiltza Euskal Herriko hainbat herritan. Bagia esan da oso pozik nago, hasieran beldurra baneukala, nola geratuko zen, ea epeetan iritsiko nintzen edo ginen, eta behin eskutan zure marrazkiak, zure testua liburu batean dakazunean, eta ikusten ez zuna, niretzat behintzat satisfazioa handia izan da, eta batez ere publikoaren harrerakin oso gustora. Azkenean, oraintxe 2. edizio batera da, ondo ari da funtzionatzen, eta esan bezala oso pozik gaude. Eta batez ere bizi dugun garai honetan mezu positibo bat eta humoretik egindako zerbait aurkeztu ahal izatea eta gainera Euskal Herrian barren aurkezpenak egiten aritzea guretzat oso polita dela. Gaurko saioa beraz Gaztelumendian haien bertso eta marrazkiekin amaituko dugu. Ikus-entzuleok bihar arte.
Langile auzo batean orman pintadako juka, herrira etorri ginen ukabila altxatuta. Herrira etorri ginen ukabila altxatuta. Lagun bate